Mila berez. Saria ausila zekarkinen, Marian sartuko omen ditun. Jokieran 2000 baizkine, betzikalen palota bitu. Ez zion guk konpondu ezinik, baino lanai borrekin aurretik. Saria zabaldu erzadanetik, ezin hau berposkura okerrik. Mutilotean amarratuta zenbat lezake konta, aitu muxukota, abitza guaztik herria txikota. Mutilotean amarratuta zenbat lezake konta, aitu muxukota, abitza guaztik herria txikota. Mutilotean amarratuta zenbat lezake konta, aitu muxukota, abitza guaztik herria txikota. Mutilotean amarratuta zenbat lezake konta, aitu muxukota, abitza guaztik herria txikota. Mutilotean amarratuta zenbat lezake konta, aitu muxukota, abitza guaztik herria txikota.